Euskal Greziaradoan karabanan gaude, Euskal Herritik Ustaiak amabostean atera zen eta Bartzelonara nio iritsi zen egun berean. Norekin eta zenbatekin elkartu ginen Bartzelonan. Bartzelonan eh, estatuko eta paisuz Katarantzeko bestekide batzuekin elkartu ginen. Eh, orain guztira da bost autobusgea. E, autobus bat ba, hori Katalunia eta Valentziakoen artean betetzen dute, beste autobus bat Madrilik dator, hirugarren bat Kastilla e, Leonetik eta gero Euskal Herritik atea ziren ba, bi autobus horiek, bata e, Bizkaiatik eta gero bestea Erdibana, Araba eta Nafarroako jende artean. Eta Bartzelonatik Ankonara iritsi gara, hemen gaude Ankonan ferrian. Nola izan da bidai hori? Bueno, pues Barcelona Milan bidaiariekin genion goizeko zazpitan, tan Barcelonatik atera ginian ta Marsillaen gelditu ginian 5 lagun jasotzo. Gero Cristiano Ronaldo izan gen ditun autopistan ta Milanera nahiko beranduritze iritsi ginian, orduan ekitaldi prestatuta zekaten ekitaldia galduenun, baina hor rafaltzeko eman zigutan, afaltzeko ona eta gero lantegi okupatu batean lo genun. Eta gero gaurgoizen Ja ankonarain dugu, berriz autobusen beste zei ordu, bazkaldu, eta ferri aitzotek genun bitarten, kriston giroa gonda, e, Bost autobusak bato egingea, parra, parranda ez, pego... Gironean eh. Gironian, eta orain ja ferrian gagoz. Eta gironian bakarrik egoteko ez gaet Zer dela eta sortu da karabanan historia. Bueno, gaur egun soberan dago salatzea bai 2008an eta 2008an zeian e, eh, nola eh, sistema kapitalista globalista basati honek erail dituen milaka errefusiatu mediterraneoan baina bai eh, naiz eta bimia tamazeiko hasieran e, eh, eh, kolpe mediatikoa eta oi gizarte mailako oi handia izan eta estabaida kalean izan e, eh, zenbait eragilek, duela hilabete, zenbait hilabete eh, ba, erabaki genuen nola horri buelta bat eman behar genion ze Ja, estaba idori eh edabitetatik kanpo zegoen, kalean ere zegoen eta horretarako jarri ginena harremanetan eh, bai estatu mailako errefusiatuen eh, inguruko mugimenduak bai europa mailakoak eta erabaki genuen eh, ideia una zela greziarako karabana internazional bat egitea hori salatzeko eta edabidei oberriro e, e oi hartzun mediatiko hau ekartzeko. Beraz, hasi ginen Euskal Herritik, gero Katalina eta orain bagoaz gresiera eta han egingo dugu akampada bat esalonikan, non egingo ditugu ekitaldi potoloak Greziako eragileekin eta ara izango dugu kontaktua refusiatuko kanpoekin eta dramarekin ba, guzti hau Europako e, etxetara eramateko. <totipa>